89.3 FM. Lefrik irratia. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaur euriak zizala firifiri mor lar aridu guen jengo atrio gainean, hala ere pladurraren epeltasun hontan bildu da jendetza. Han, telebibauko gure lankideak hemen daude. Hola, Joseba, ¿qué tal? Bera, jentxiua bakin pasian. Izan ere, ekitaldia dog friendly dela kontutan hartu behar dugu, bai? Han, pupiren ipurtaldean ertzainaren musika banda txindatak tenplatzen ari da. Gogoratu gure telefonoak irekita daudela, eta hitzak zeinek asma, arek premiua. Hogei urte dira, milioi gure kontu ordaindu zela mustroa. Ai ama, abankorten muturra da, arrakastaren gailurra. Euskalogiek erekizun salvaziaren ikurra. Bizten honeko beste hainbaten antzera, platillosen semeari egin zuten arrera. Ustelkeriaz botera lortzea, hau da jeltzaren afera. Zuek zarete legearen jabe. Tranpata artearen zale. Ez ditzaileak, lamalditza txarrak zituztela eta Burger Gemeren aurrean jarri ziren muilaka. Kaleratuak jada eragozpenik ez bat, aguzti honen atzean aranen dauden. Urritiko txean makurdegi arzak, kanpantia emantzak. Gora eta gora besten bidarteren hankartean. Bai! Zuek zarete legearen jabe. Tranpata artearen zale. Zuek azpikeriaren errege. Ederrak pintxuak, Janitzak, frankerik, dena kalumniotan bilduta eraman baino lehen. eskerrak bekarioek, hartzaken eskua ere somatzen da. Bekarioetan, ala pintxuetan. Beno, telefono dei bat dugula dirudi, bai? Ni almaiz, Bai, zuzea, nondik deitzen diguzu? emetik onjarbiti, etzean, itzeskutua, apinua izan lehike. Zuek zarete legearen jabe. Tranpata artearen zale. Zuek azpikeriaren errege. Tranpata artearen zale. Hogei urte dira, milioi gure kontu ordaindu zela mustroa. Ai ama, abankorten muturra da, arrakastaren gailurra. Euskalogiek erekizuen salvazioaren ikurra. Bizten honeko beste hainbaten antzera, platillosen semeari egin zuten arrera. Ustelkeriaz botera lortzea, hau da jeltzaren afera. Ez ditzaileak, lamalditza eskasak zituztela eta Burger Gemeren aurrean jarri ziren muilaka. Kaleratuak jada eragozpenik ez bat, aguzti honen atzean arano dauden. Urritiko txean makurdegi arzak, kanpantia emantzak. Gora eta gora besten bidarteren hankartean.